In vitro diagnostikoa egiteko mikroteknologiak ikerketa ildoa. In vitro diagnostikorako soluzio integralen ikerkuntzak aurrerapen garrantzitsuak egin ditu plataforma mikrofluidikoen garapenean. Horiek pauso kopuru gehiago txertatzen dituzte lagina prestatzeko eta bere analisia lab-on a chip batean egiteko. Hogeita 5 mikra lodierako orratz polimerikoen garapenak, neurketa elektrodo sentikorragoekin eta kanal mikrofluidikoekin, botikak eman eta aldi berean erregistro neuronalak egitea ahalbidetuko du. Aipagarria da nanopartikulak biltzen dituen prozesuaren garapena fotodiodoen ezaugarri optikoak sintonizatzeko eta baita bi patenteren eskaera. Ildo honek bere ikerketa lana SIC mikrogune eta IKA laurekin koordinatzen du, eta erakunde hauekin ere ari da lankidetzan. IMEC, Belgika, Imperial College, Londres, Southamptongo Unibertsitatea eta CNM Mikroelektronikako Zentro Nazionala, Espainia. Lab-on Foil izeneko Europar proiektua gidatzen du eta zutabe teknologikoa da Portfast Flun.